zergatik mintzatzen zara euskara? Aba, ni tipitik nik etxen, etxen eta hene herrian euskaz mintzatzen zen, horien ez da normal, nik ez dakit zer den euskainik hastia, gio bon egin dut alfabetatzen eta hola, mena bestelan normal eta kontent, zerren geho kantoia, geho estimatzen dutu ahan ditu onduan, kantoien entzutian eta zentzia eta maite dut hizkuntzaen musika maite dut edo sonia maite dut. Bai. Orduan ikasi zenun kalean, eh? Bai, ofen kalean ni herrikipiotetan nintzen, Lauai semian iz, beraz, ni ene Lauai etxia, ene etxia lehen aizua kilometro bat. Bestia beste baten, baina geho herriko eskolan ebilten nintzen eta herriko eskolan algarekin. Eta xantzatu niz ni, zeren eskola, bazen eskola publiko, eskola privatia. Eta ordila hartio euska defendu zen, debekatia zen eta zigortia ebai. Baina guku kengunin jakasle bat, apez gazte bat zen, bikario bat. Apez gazte bat kengunin eta hua etzen, Sigurotara zen, eta etzien zigortzen. Bo, eskola, klase barnean ezkunin euskaz egiten, mena geho pausian eta kampuan eta usten guntian eta beha emintzatzen zen goekin, eta portakoz, xantza bat ekendugu zeren, beste herrietan beti debekatu zen kampuan eta hitz egitea eta hola, eta guk haizu zen, ezkinen zigortuk, eta hortaz xantzatu ekendugu, eta geho, Ostirale arratxetan, baginian kantoe baten ikasteko, zera, Etxahun Barkosen kantoiak eskolan ikasi ditu. Bai, da. Hoi laborari gaixua eta geho antzerki tipiak egiten, eta hortakoz altzain, xantzai kendugu holako giro baten ez egitzen. bueno, zuberoan zein da gehien entzuten den hizkuntza, helduengan, gazteengan, Pentsatzen dut frantsesa, zeren heben, heben ez da hizkuntza politikaik izan, beraz, zerbitzu publiko guzietan ez da euskarai, eta ez da ere planik euskaraz egiteko, aidea amini bat hola, duk ezagutzen dutugun langile somaiteke euskaba dakie hor, kredigriko lan bezala edo hola, mintzatzen gia. Baina bestelan tresnak, ordenagailiak eta denak frantsesez ez dira. Uai ari dira hemen herri elkargoan, aidia badut eginen die bilkua bat, herri elkargoa da hemen herrien arteko sindikat bat. Eta lehen aldikoz itzulpen, bat bateko itzulpena eginen die bilkua publiko batetan. Lehen aldikoz. Zeren herri elkargoan pentsatzen dut zinegotzietan ez erdia, baina herrena edo erdiak euskara badak. Baina bilkurak denak frantsesez, beti frantsesez, txostenak frantsesez eta bat. Eta hor, Laboantxaz egin emiti bilkue bat, behar dut egin itzulpen, bat bateko itzulpena kaskekin, hola, nik eskentzen dugu aspalditik, eta huai behar bada lehena eginen da. Bon, aida amini bat iskain iabilpena, aida politikoki, zerren hoi, hautetxe politikoak dira, eta hoiek eta irratxoi egitea, bon, importanta. Geo bestelan, zerbitzu publikoetan eta ostatietan eta dena frantsesista, hoi, alde hortatik, desertia da. Bueno, tradizio, hemengo tradizioetan euskal kultura nabarmentzen da, eta horrela bada, zeintzuk. Abai, heben, kultur bizia, afe, importanta da. Hemen bada urteoz bada pastoal bat, hoi maskara da enprestatzen aidea, beti bada kreazio bat bi edo hiru, ikusgarri bat, badakizi esora lehen filma, Sibirotarez egin dela, filma luze bat, luze metraia bat Sibirotarez egin dela, bon gehia ez da halako zera, baina importanta da. Eta
jo betiko kantaldiak eta hori bera, eta beraz hemen hainbat aberatsa da kultur zera. Hanitz bon eginda janurteko pastuala zen Aitalande. Aitalande ordean hoi bitxia da, zeren haiziareko ez tabada izan da frantsesez Siberoan, zialgizen biziden batek, frantsesez iratzi du, eta Siberotarez utzulia izan da. Oh, argian eta berrian, izigarria da, frantsesez itzaldi, jaztea, eta, eta geho, janastean ikusi dut berrian, Ulises, kondaketa famatia, euskarara itzulia da, eta izigarri hona da. Bon? Ordean, Ulises itzultzea, izigarriko berri hona da, eta pastoral bat frantsesetik euskara itzultzea, ez da, ez da, hona, bon? Hor bada mini bat zera. Baina geia ere importanta da, zeren Aitalande jesuita zen, zalgizen txortia, eta bon, gindu zera bizitza jesuita bezala paizen, eta te, izan da errakazle egontzen hor Donosti ondoan, hor lezun edo pasain ez duguna. Na? Eta beraz, jesuita bezala lan egin zuen, prauben alde, eta be kampaina egiten zuen komunistekin lehian zen, baina etzen antikomunista, etzen, etzuen ideologikoki borrokatzen baizik eta sosbilketa egiten zuen patronaz eta eliza eraikitzeko, eta hori interesgarria zen, izan da. Eta bereziki, etzuten beste katolikoek ontsa ikusten. Eta beraz, Erromatik eta nahi zituzten jesuitak baztertu. Eta baztertua izan zen, izun zen bizitzea Holandat eta estetik noat, eta pastoralean hori agertzen da. Eta horrein eraiten da, etzela katoliko, antika katolikoen kontrako pastoral batela eta horrein. Baina hori da bizitza ere, nola katolikoen alde batek baztertu zuen jesuita bat, eta ordean hortan ere gehi hori agertu da pastoalian, eta bon, importanta da, holako gehiake agertzea, ez beti katoliko saintu zerak agertzea, ordean. Beti pastoralean eba da, badia hamar kantu berri, badia ez dakit bosfasei dantza berri, arropa berriak, eta bada holako ingurrumen bat gaiza berrien egiteko. Gero hor sartzen dira jendeak sos egiteko, eta hori ez da kultura. Eta zu parte hartu duzu, maskara egin da pastoralean? Maskara den behin, hori gazteak ega da, zidi untsa da. Egun osoan bestan, jolaz lau hilabetez. Duna bon, herrien ez egitzen dut, hola, bio pastoalan bai, altzaiko herrien bi pastoaletan, Zumalakarregi bat, bestia agotak, eta hemen ikastolako burrasuek egin ginoen eta pastoral bat, abadia pastoala, eta hata parte hartu ginean. Eta jo azkenik egin dut hemen, ate lau pastoal, kuntia. Antxo handia, Mauleko herriak duela la hamar urte, hameka urte, eta hoin lau pastoaletan parte hartu. Noi lehen banuntian, ez nien bizarrik lehen, halako mustatxa bat bania, hori beti Türketan nintzen. Goi bizarrekin, goi azkenik kiristi egin. Goi, nintzen. Adina ikin ere, eh? Eta kitalinan hasi de txibiotar eta ez dut. Ez da txibiotar pura.